Eguerdion. Arantzazuko azkeneko egunak, Arantzazuko amaren 9 sartzen gaitu. Izan zaitezte denon ongi etorriak, eta gaur batez ere akupe taldeko fededunok, zuen amaren gana etorri nahi izan duzuen guztiok. 9 aurrenak noski badu helburu bat eta haundia helburua. Mariari begira gure kristaubideak argitu eta oinarritu nahi ditugu. Maria baitugu lehen kristaua. Urtero bezala, aurten ere gure kristau bizitzari begiratzeko ikuspuntu bat aukeratu dugu. Evangelioa bizitzea hartu dugu, hausnargai eta otoitzgai, eta nahi dugu Mariak erakus diezagula Evangelioaren bideetan eta erromes bideetan. Mariari begiratu nahi diogu, berak erakutsiko baitigu, beste inork ez bezala Evangelioa bizi eta iragartzen. Hasi gaitezen, ama Mariari zuti jarri eta kantatuz. Eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Maria, berri onaren pozez bete zuen jaunak, hala bete gaitzara gu ere, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Evangelioaren doaina egin zaigu, gure aldetik merezimendurik gabe. Baina badakigu ez gabiltzala beti berri onaren sintonian, eta esker txarrekoak izan garela. Utz dezagun gure pekatua jaunaren eskuetan. Jesu jauna, Maria berri onaren doainez poztu zenuena, erruki jauna, erruki jauna.
bere berri onaren bideetan erromes egiten gaituzuna. Kristo erruki, Kristo erruki, Jesus jauna, Maria gure ama eta eredu eman diguzuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, gizon emakume guztiak salbatzea nahi duzu, eta egia ezagutzera iristea. Begira zein ugaria den uzta, eta bida langileak uzta hori biltzera. Zure berri ona denek entzun dezaten, eta zure herriak aurrera egin dezan, salbamen eta maitasun bidea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren zigorra eta ondamendia iragartzen ditu Jeremias profetak, eta barregarri gertatzen zaie auzoko eta herritarrei. Nolabait ere, Kristoren ispilu gertatzen da Jeremias. Jesusi ere gurutzeaz mintzatzen denean, inor gutxik sinesten bai dio. Entzun dezakula. Jeremias profetaren liburutik. Liluratu egin nauzu, jauna, eta ni zure lilurapean erori. Bortxatu egin nauzu eta menderatu. Barregarri gertatu naiz egun osoan. Burlaka ari zaizkit denak. Hitz egiten dudan bakoitzean garrasi egiteko da. Indarkeria eta zapalkuntza salatuz, hortz egin beharra dut. Jaunaren hitza irain eta hitzekabide da niretzat egun guztia. Hau nioen neure baitarako. Gogoratu ere ez dut egingo. Ez dut gehiagoaren izenean hitz egingo. Baina orduan, zua bezalako zerbait sentitzen nuen barruan. Ezurretaraino erretzen ninduen. Saiatzen nintzen ura itotzen. Baina ezin. jaunak esana. Zure garriz daukat gogoa, zure garriz ene jainkoa. Denok berriz. Zure garriz daukat gogoa, zure garriz nere jainkoa. Jainko ene jainko leial biziz nabilkizu bila, zure garri da nire barrena, zure irrikan naizen guztia, lurre horra gorburi gabea bezala. Denok. Zure garriz daukat gogoa, zure garriz
zure indarra eta ospea ikusi. Bizia baino ederrago zure maitasuna, nire hauak ospatuko zaitu. Zure engarriz daukat gogoa, zure engarriz ere jainkoa. Jesusekin topo egiten dute Joanen ikasleek, eta Jesus norden jakin nahi dute. Jesusek etorri eta ikustera gonbidatzen ditu. Jesus ezagutzea ez da ideien kontua. Alelujaka presta gaitezen Jesus honi bere hitza eta esan nahia entzuteko. Zutik jarri eta aleluia abestuko dugu. Denok, aleluia. Aleluia, aleluia, Ona hemen ni jaunaren mirabea. Gertabeki zu diozu bezala. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitzazunik jauna. Aldi hartan, han zegoen Joan bataiatzailea bere bi ikaslerekin. Jesus handik igarotzen ikusirik esan zien, horra jainkoaren bildotsa. Bi ikasleek hori entzunik Jesusi jarraitu zioten. Itzuli zen Jesus eta jarraitzen ziotela ikusirik esan zien, zeren bila zabiltzate. Haiek erantzun, Rabi, non bizi zara? Rabik maisu esan nahi du. Jesusek esan zien, zatozte eta ikusiko duzue. Joan ziren ikusi zuten non bizi zen eta harekin gelditu ziren egun hartan. Arratsaldeko 4 aldea zen. Joani entzun eta Jesusi jarraitu zioten bietako bat Andres zen, Simon Pedroren anaia. Andresek bere anaia Simonekin egin zuen topo lehenengo, eta esan zion, Mesias aurkitu dugu. Mesias hitzak Kristo esan nahi du, hau da, gantzutua. Eta Jesusen gana eraman zuen. Jaunak esanak
Senideok, Evangelioa bizi eta iragarri nahi duenak, aurreneko pausoa Evangelioaren esperientzia bizitzea du. Izan ere, eskatzen zaigun fedea, fede bizia da. Ez gabiltza ideia batzuekin. Bizitzea dugu bokazioa. Horrek berekin dakar, Jesu Kristorekin topo egin duen sinismena behar dela. Hasiera batean, besteen bidez iritsi baldin batzaigu sinistea, gerora bakoitzak onartu eta beretu behar du. Gaurko lehenengo irakurgaiak ipini gaitu sinismen esperientzia horren iturrian. Liluratu nauzu eta nik liluratzen utzi. Lilura hori dago sinismenaren erraietan, sustraietan. Ez da ez ideologia baten kontua. Ez da teologia zahararen edo berriaren kontua. Lilura, oinarrizko enamorazioa da gertatzen dena. Eta horrek dena aldatzen du. Bigarrenik, jaunaren aurrean plantatu behar dugu eta bizitza osoa harengandik begiratuz. Hirugarrenik, Jesusen bizitzan murgildu behar du fedeak. Ez du beste maisurik, ez du beste bitartekorik. Zuzenean eman zaio Jesusen argazkia, aurpegia. Eta bukatzeko, azkenik, berekin bizitzeko Jesusek egiten digun gonbita onartu behar dugu. Ze aurreko guztiak azkeneko hau gabe, ezerta ez da gelditzen. Maria, bere txikian, jainkoaren esperientzia bizi izan zuen emakumea dugu. Nazareten, zenbait harreman sakon eta gozo bere jainkoarekin. Hartara, Maria Evangelioaren ama bihurtu zen. Bere bizitza osoa Evangelioak argitzen eta berritzen baizion. Senideok zutiturik, gure sinismena otoitzera irekitzen dugu, jaunari bere berri onaren doaina eskatzeko. Eskat ezagun, Evangelioaren bizipoza gizon eta emakume guztientzat. Eskat ezagun, evangelizatzaile izateko adorea eta argia kantatuz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Jesusen berri ona gozatzeko aukera dutenen alde. Gozatzea eman zaien evangelioa beren inguruan zabaltzeko adorea izan dezaten. Eskadeza jogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gerra eta gorrotoa bizi duten herri eta pertsonen alde. Berri onaren duintasunak gizatasunean bizitzeko argia eman diezaien.
eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure herriaren alde, eta gure herrian gehien sufritzen ari direnen alde. Bakearen berri onak baretasun giza egilea eman diezagun. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Arantzazuko amaren 9 urrenean aurkitzen garen onalde. Maria bezala, Jesusekiko harremanak benetako jarraitzaile egin gaitza. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun jauna gure eskariak. Egizu gure eguneroko bizitzan gertuan senti dezagula Jesus, gure berri ona. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizak salbatzeko. Begira jauna, bere burua guztion erospenerako eman zuen Kristori. Eta egizu, eguzki alde batetik besteraino, zure izena goretxia izan dadila mundu guztian, eta zuri opari garbia eskain dakizula alde guztietan.
Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna kantauzkago, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, nonai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna. Aita guzti santu, jangoiko ahal guzti du beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zuk bakoitzari behar duena bere orduan ematen diozu, eta zure eliza miragarriro zaindu eta zuzentzen duzu. Zuk beti diarduzu Espiritu Santuaren indarrez elizari laguntzen. Estualdian etengabe otoitz egin diezazun, eta pozaldian eskerrak eman. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. Santu, santu, santua, dire guztien aikoa, sekulurrak beterik dauzka zure izila. Osana zeruko jendeta, bedeikatua jaunaren izenean datorrela. Osana zeruko jendeta. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egitzazu bada, ogi eta ardu hauek, zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ileta biztu zera jauna, zu berriz egoniarre, aldegoa Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala.
Gogoan izan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta eliza egiten dugun gizanomakume guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolo santuekin, Asisko Frantziskorekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan beri zure izena, etor beri zure regnua, egin beri zure nahia, zeruak bezala urrera Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bake gure egunotan. Zure errokiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituaren. emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errotik jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. errotik jauna, Jangoikoaren bildotza, zuk entzen
goikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuagu jaunaren maiontara deituak. Eman dezaizkiogun eskerrak kantatuz. Eskerrak eman jaunonari, maiko handia bere betiko errukia. Jainko esku bada indartsu, jainkoikoaren beso azkarrak nauan sartu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Denok? Eskerrak eman jaunonari, maiko handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitu dana. Horra giltzarri ta jarria, etxegileek bazterdu zuten horparria. Eskerrak eman jaunonari, maiko handia bere betiko errukia. Jainko jauna egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu zahalaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaunonari, maiko handia bere betiko errukia. Jainko jauna du egin hori, guztia gure begien harrigarri. Egun hau jaunak egin digu, guztioi postu zahalaitzea dagokigu. Eskerrak eman jaunonari, maiko handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoitz. Erospeneko sakramentuaz kanaritu gaituzu jauna.
Betiko salbamenaren janari honek gorde gaitzala beti egiazko fedean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedenka zaitzatela jainko al guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerra